Zorion handi garren urtez jarraian Gipuzkoako txapeluna ze arlojoaren aurka, nola junda gaurkoa? Bueno, egia esan gogotsu neon karrera hontako, naiz eta orain dela azte terdi eroriko bat eukin nun da pixkat animo aldetikan eta entrenatzen ere sentsazio guztizonak ez euki, pixkat hortxe neon nolateako zan gaurko lasterketa, baina entrenamentutan aurreko urteteko denborak baino biak atea dira, eta orduan esperantza askokin neon lehen urtean baino beto ateko zala, baina enun espero horrein ondo ateko zala eta oso gustu aindako denborakin. Irabazita, izea? Bai, goian, bastante goian. Zaziak bikainak esan behar dira, orain jau da parten sartzen garela. Bai, egia esan ekaina potente dator eta urteko helburuak netortzen nahi dira eta urteko helburutako bat bazan Aizarna Zabal eta oso gustua behintzat helburua beteta eta baina oraindikan relajatu gabe hon bergeaz Granada hortxe dakau eta Granada bai helburu potentetakoa da nahiko ondo itia edo behintzat aldan onena ematia. Dobletea Zumaian zat? Bai, 2 urte jarraian, Zumaiarrak. Ez dakit, rekorrido dakigulakoan o Zumaian kasta dolako. Zorion nahi. Eskerrik asko.